6-7 urte gelditzen ziren munduaren akaberarako. Eta kopurua izugarria iruditu zitzaigun, etorkizun urruna. Ordura arte bizitakoa baino gehiago. Zuek analagok, teiatupe berean bizigarren, denbora desberdinetan bizitzarete. Denbora azkar joaten bazaizu, aspertzetzeran seinale. Gaurre naizela aspertzen omen, entzundet mila olako. Baina denbora azkar joaten zait, beldurra dio dalako. Baina alare ez dut ulertzen, iruditzen zait arraro. Orduan amama zergatik dago, zu baino askoz lasaiago. Baina ez guztizazu, lehen izan zinena. Baina de Eugenio, Utua Alberdi, Jose Grazen Perena, Korrekazo, Arantxa Urreta Bizkaia, Hold on, right.